Hasierreko orantxe esan bezala zientziari egin behar diogu honen beste estartea, eta horretarako gurekin da Ana Galarraga, hementxe dago, Ana, arratsaldeon, eta ongi etorri. Bai, arratsaldeon. Eta gurekin dira Enrique Zuazua, arratsaldeon, eta gaur Eduardo Artamendi ere, bai, arratsaldeon, eta ongi etorri, Artamendi jauna. Arratsaldeon eta eskerrik asko. Arkitektoa zarazu. Bai. Eta agian hasi baino lehen, hoberena izango da Eduardo Artamendi aurkeztea, Enrique, eta jakitean nor egongo den gurekin gaur maikide. Bueno, Eduardo da arkitekto nahiko errenazentista bat, ez? Nik esango nuke, danetik egin du, ez? Egin du kooperatiba munduan, etxe bizitzak egin ditu, gaur Eibarrera joaten bazara ikusiko duzu, Eibar askoz betxukunagoa dagoela, oin dela 30 urte baino, nolabait hori da, garaian Eduardok egin zuen plan orokor berriaren koordinatzailea bere izan zen, La Sombra de Roma liburua ere idatzita dauka, Euskal Herriko Elixa eraikuntza erligiosoi buruzkoa, Donostiako UPV-ko, EHUko fakultateko dekano zuzendaria izan da bertan irakasle urte askoz, eta han hirigintza, arkitekturaren teorian, historiari buruz ere irakasten du, eta usten dut azken aldi honetan hori dela, bere gaia arkitekturaren historia. Eta horrek danok bilduz, erabaki genduen, pentsamenduaren geometriari buruz berba egitea. Pentsamenduaren geometriari buruz. Oraintxe sakonduko dugu. Gai potoloa ematen du horrek. Gai potoloa ematen du, eta era berrean, erakargarria egiten zaigula ere esan behar dizugu, Eduardo. Edozein kasutan, gaurko hasi baino lehen, uste dut Javier Gorosabeli, azpimarran edukitako beste zientzialari handi bati, zordizkiogu gauza asko, baina bai azpimarran minutu bat, hile egin delako. Bai. Gazte eta... Bera ere ibartarra, gaztea, gainera, 45 urte zituelarik ero, bera zan gure Euskaldunen artean Izarren jauna, eta Izarretara joan zaigu, espero genuen baino askoz lehenago, Javier fizikaria, Konplutensean, lehenengo hemen Leioan, gero Konplutensean, azken aldi honetan zan, ikerlaria zan Andaluziako astrofizikako institutoan, eta duela 2 urtez Ikerbazkeren bidez ona etorri zan, bera Euskal Herria bueltatzeko gogo zan, bere ikerketa eta bere lana hemen jarraitzeko, eta aukera hori jorratzeko aukera izan zuen Ikerbazkeren bidez, eta hemen Ingenieritza fakultatean, Agustin Sánchez Labegak zuzentzen duen taldean, zientzia planetarioei dedikatzen den talde horretan, txoko bat egin zioten, eskertzekoa da baita, ze badakigu zer nolako zaila izaten da horrelako ikerlari bikain bat berreskuratzea, ez? Baina, kasu honetan talde horrek eskuzabaltasuna izan zuen, eta zuen izan Javierren argiak eragin al zuen kerizpiari beldurrik ez zion izan, eta hemen ari izan, gustora, ikerketan, begira programa ere aurrera atera zuen, bertako ikasleekin, gauetan, munduko teleskopio horik onenen bidez, zerua behatzen egoteko, pixka bat zaletasun hori profesionaltasuna bihurtzeko gogoz, urte terdi ero 2 zaraman hemen Euskal Herrian, eta esaten nuen bezala, gaixotasunez espero gabean, joan zitzaigun oin dela 10 egun, eta benetan amorratzekoa da, gutxi gara, Euskal zientzilariak, lehen esaten nuen bezala, joaten direnak zailtasunez etortzen dira, eta kasu honetan hori guzti hori eginda zegoenean nolabait gogoz geratu gara. Edozein kasutan Javierrek egin zuen ikerketa lan hori, eta gero hezkuntzan eta bere kideekin egindako hainbat proiektu bizirik mantentzen dira, eta nolabait nire ustez Javier lasai joan alda, zeberak Euskal zientzian egin behar zuen orrialdea oso modu bikainan bete du. Gogoratu nahi izan dugu Javier, hemen izan zelako, hasierrek elkarrizketa egin zion. Hortziari begira egin genion elkarrizketa. Eta asko estimatu genuen, etorri zen egun hartan oso estimagarria egin zitzaigulako pertsona bezala. Eluiarrekin beti zeon prest, jute ginean galdezka edo azalpen bila, eta beti kolaboratu du, beti eman digu laguntza. Osea, que faltan botako dugu. Faltan botako dugu. Aurrera jarraituko dugu, Ana, zurekin hasita, polemika desentea sortu duen kontu bat, embrioiak, genetikoki eraldatzeko egindako, nola baiteko esperimentua, ez da? Bai. Txinan. Txinan egin dute. Eta guain plazaratu dute,
baina bazekiten lehendikan ere ari zirela horrelako teknikak probatzen. Oain arte helduen zelulekin eta animalia enbrioiekin eta egiten ari ziren, eta teknika hauen helburua da, genoman, gene akasdun bat balin badao, hori konpontzia, gero ja, jaiotzen danean, garatu eta jaiotzen danean, gaixotasun hori erentzia zekarrena konpondute izan dezan. Orduan, teknika bat baino gehiago probatzen nahi dira, esan bezala, helduen zeluletan eta animalia zeluletan, eta teknika jakin bat, izena du CRISPR, nola da? Cas9, total honek egiten duna da konplexu enzimatiko bat, genoman leku jakin batian itxazten da, zuk esandako horretan, eta gainera damakizki berekin batea, zu daukazu txertatzia, ordezkatzeko agintia edo konpontzekoa edo egin behar duna, horrekin batera ematen diozu agintia eta behar duna. Eta hori nahiko aurreratuta zeukatenez, txinatar hauek, unibertsitate Joan da, eta Sun Yat-sen unibertsitatean egin dute proba giza enbrioietan. Esan behar da, eta hori hasieratik esan dute, dia ernakuntza lagunduan baztertutako enbrioiak. Ez zeukaten inolako aukerarik aurrera ateratzeko, eta orduan Helsinkiko komite etikoak edo batzorde etikoak eskatzen ditun eskapide etiko guztiak betetzen zituen. Eta egin duten proba izan da, teknika honek ia ondo funtzionatzen zuen beta-talasemiaren gaixotasunaren kasuan. Beta-talasemia da odoleko gaixotasun bat, globulo gorriak ez diala ondo garatzen, eta kasu larrienetan hilgarria da. Orduan, horren ardura daukan genea, oker balin badago gertatzen da, eta gene hori konpontzen saiatu dira. Esperimentuan, 86 enbrioietatik abiatu zian, zelula bakarreko enbrioia zian, eta 8 zelula izan arte, utzi diete ikusten, ia funtzionatzen zuen, eta ondo funtzionatu izan balu, izango genituzke 8 zelula horiek konponduta, eta hortik aurrera garatuko litzateke enbrioia ondo, baina ez bukaerar arte esan dugun bezala, ez zeukatelako aukerarik, ez zian aurrera aterako. Eta ikusi dute, oso gaizki funtzionatzen, egile esan gaizki atera da. Eren bat bakarrikan atera da aurrera, eta aurrera ateratako horietatikan oso gutxitan atera da teknika ondo. Gaina ordezkapena eta hori, 28tan erdizka eta mutazio pila bat zituzten albontorio bezala gainera. Beraz desastre. Astapen bada, ala ere ez? Bai, hori da, beraiek aitortzen dute, gaizki atera dela, euneko arrakazta izan arte ezin dala erabili enbrioiekin, baina argitaratzen saiatu dira, irutzen zailako emandako pausua garrantzitsua dela. Gainera, esaten dute, animalia zeluletan eta zelula heluetan asko ere emaitza hobia genitun. Orduan jakin behar duna, zergatik enbrioietan gaizki funtzionatu duen, azken pausa hori dalako enbrioietan erabiltzea. Hone polemika edo eztabaida handia piztu du, izan ere, plazaratu da aldizkari baten bigarren mailako aldizkaria da, izena du Protein and Cell, eta oso denbora tarte txikilekin gainea adituek eta kontrastatzeko, eta peer review deitzen zaio, zuk badakizu aurkezko zer den, eta aurkezten dutenen ikertzaileek artikulu bat zientzia aldizkariak argitaratzeko, lehenengo adituei ematen zaio aukera, aztertzeko sakon, baita egiteko ere, metodologia guztia, eta saltzen dalako, eta ikusteko hori ondo ote daun. Bi eguneko tartia bakarrikan izan zuten, eta argitara aterazan. Eta aldez aurretik Nature eta Science diala, lehenengo mailako aldizkari ospetsuenak, horiek uko egin zioten argitaratziari, esaten zutelako, aldez aurretik ikusten zala, teknika hori etzeola nahiko garatua enbrioietan probatzeko orduan. Arazo metodologikoak ikusten zizkioten batetik. Eta bestetik arazo etikoak ebai. Eta orduan hor sortu dan eztabaida handia ekarri du batez ere interneten alderdi etikoak, baina baita metodologikoak. Eta horrela daude kontuak. Nahiko banatua dago ikuspegia eta iritzia, Asian ematen du, momentuz baimenduta daude, horrelako esperimentuak. Eta baimen horri eutsi nahi diote, eta aldiz Europan eta Estatu Batuetan eskatzen ari dira moratoria bat edo gelditzia esperimentu hauek, eta itxoen hobeto funtzionatu dezaten aurrena beste zelula batzuekin.
Eta batzuek areta atzerago juten dira eta esaten dute embrioietan egin beharko litzateke ja jaio ondoren. Baina, bueno, hor puri-puri jana. Ez da bai da, puri-puria. Bai. Bueno, beste kontu bat ere bai, zientziaren pertzepzioaz egindako azken inkestak emandako emaitzak, zer nolako gauza kurioso eta utzi dituen, ez da, Bai. Kezkagarriak ere bai, tartean. Kezkagarriak ere bai. Euskal Herrian bertan. Euskal Herrian bertan, bai. Izan ere, bai, hori aurten ez egin, Eluiarrek egin izan du, 4 urtez behin edo egiten du, inkesta hau Espainiako Zientzia Fundazioak egiten du, Europan ere egiten da, Frantziak egiten du beria, eta Eluiarrek zuzendu izan du Euskal Herrikoa. Baina tartean behin ez daukagulako baliabideik urtero egiteko. Eta aurten etzan tokatzen. Baina, bai, behiratu ditut, Erkidegoko eta Nafarroako datuak, iparraldekoak aurten etzian tokatzen, Frantziak ez du aurten egin. Eta, bai, gauza tola deigarria egin zaidana izan da, adibidez, Euskaldunok uste dugu Erkidegokoa batez ere, Erkidegoko zientzia aurreratuagoa dagoela Espainikoa baino. Baina gero, jakintzan, galdera errex batzuk egiten dituzten, neurtzeko gutxi gora bera, jendeak ze jakintza orokor daukan. Eta ez ditugu ematen Espainiko baino emaitza horiak areta gehiago. Bataz bestekotik bera gelditzen gea. Eta zientziarekiko interesan ere gauza bera. Gaude Espainiko estatuko interesaren azpitik. Nafarroa pixka gehiago Erkidegoa baino, baina... Zientziaren maila egunero azpimarran. Ordu laurdentxo bat. Telebista da, informatzeko gehien erabiltzen dutena, zientziari buruz gehien erabiltzeko, bataz beste ateratzen da telebista, gazteenak ez. Gazteenak internet. Eta egundoko arrakasta izan dugu, ez? Zen kasutan honek badauka eta uzten du hausnarketarako bide oso zabal bat, eta oso sakon bat, eta oso arduragarri bat, nire ustez, Zakin nola ikusten duzuen zientzialariok, baina hala iruditzen zain neriz. Bai, alderdi oso positiboak ere ikusten dira, adibidez. Pertzepzioa, jende gehienak usten du zientzia eta teknologia onuragarria diala. Kalte egiten dutela ere esaten dute, baina gehien txuenak uste dute onerako dela. Gero uste oker desente ikusten dira, esaten dute homeopatia badala zientzia, jende askok uste du badala, eta eguneko laurdenak edo esaten du eguzkiak ematen diola bira lurrari eta ez alderantziz. Horrelako gauza deigarria badaude. Adibidez, baina adibidez badaude gauza kezkagarriak. Ia erdiak ez dakiz zer dan, frakina. Nola emango dezu iritzia? Zeini emango diozu... Frak hori zer da, smoking, frak eta smoking, hori bia dira, ez? Baina larria, gero, erabaki politikoak hartzen direlako, eta zuk orduan ze erabaki ahalmen daukazu ez badakizu. Ze teknika da, ze alde hon izan ditzazke, ze... Guk orain, Ana, erabaki nahi duguna da, arkitektura zientzia denen justu ere, edo artea, eta Eduardo aditu askoa da, eta azpimarran dugu, edo biak behar bada. Bai. Zer da arkitektura, to galdera? Ez bata, ez bi, hiru gauzak gutxienez. Arkitektura hitza erabiltzen dugu gauza desberdinak aipatzeko. Eta nik buratzen zaizkit hiru gutxienez. Eta edo zeinek daki, adibidez, eraikin bat, arkitektura bada. Eraikinak egiteko ezagutza edo zientzia arkitektura da baita ere. Eta arkitekto batek daukan artea, eraikin bat diseinatzeko arkitektura deitzen da. Horregaitik konfusio asko dago horrekin. Baina adibidez, jakiun denez, akademian uste direla, zientziak, letrak eta artea. Eta orduan non kokatu behar da arkitektura, zientzietan, letretan edo artean? Hori beti izaten da problema, nik Edo kanpoan utzi. Ikerketak edo kokatzeko orduan, ez dakit nora begiratu. Praktikan konsideratzen da arkitektura ingenieritzaren adar bat. Hola munduaren ezagutzan, baina nik adibidez arkitekturaren historia, teoria irakasten dut, nik hori ez dut ikusten ingenieritzaren barruan. Edo ez hori bakarrik, ez? Edo ez hori bakarrik. Nola ez hori berez nik esango nuke ingenieritza dela. Parkatu, ingenieritza dela arkitekturaren adar bat.
berez. Ikusteko beste modu Baina oso handiago behar da. Esaten batzutan sailkapenak berak mugatzen dute asko, ez dute zaizkigu oso baliagarriak izaten, beste batzutan sailkatzia praktikoa dan bezala. Ba. Eta gizakiok sailkatzea behar dugu. Bai, baina kasu hauetan egia. Eduardo, zuk pentsamenduaren geometriari buruz idatzi izan duzu eta hitzaldiak eman dituzu, eta geometria gehien ontzat, formarekin eta materiarekin loturik dagoen zerbait da, ezta? Baina badago forma pentsamenduan ere? Bueno, nik berez ez dakit hori hau lehenago esan dudan, baina ez dut uste pentsamendua dagoenik formarik gabe. Eta arkitekturan berez, guk ezautzen dugu eraikinak justu, errena zaintzan, Europan, arkitektoek hasi zian eraikinak egiten nolabait errealidaden errepresentatzeko fantasia geometrikoak. Eta badaukagu bat, adibidez, Todiko basilika. Hauxe, ikusten ari garen dauda? Bai. Eta hori, 16. mendean erdian egin zen, horrelako eliza asko egin zian eredu horrekin, eta asmoa zen, kuboekin, esferekin eta zilindroekin, bai kanpotik eta barrutik eraikin bat egitea, zerbait perfektoa balitz bezala. Orduan, eraikinak hasi ziren bihurtzen geometriaren enkarnazioak bezala. Eta arkitektoek, jakina, beren pensamentuetan formak balima dituzte, gero oso pentsatzekoa da forma horiek islada dutela eraikinetan, beraiek diseinatzen dituzten eraikinetan, ez da? Isladak, behar Platonek hori esango zuen. Platonek esango zuen mundu inteligiblea forma geometrika bizi diela, eta errealitatean badaukagu bakarrik hoien islada imperfektoak. Eta arkitektoak, garai honetatik, saiatu geha holako fantasia geometriko horiek gauza errealak bihurtzen. Eta beti ematen dute, nik askotan pentsatzen dut, zerbait transitorioa dela. Forma geometriko horiek ikusten ditugu eraikinetan, baina eraikin horiek egunen batean desagertuko dira, eta forma horiek nun gehatuko dira. Bueno, gure oroitzapenean besterik ez balin bada. Edo behar da Platonen mundu horretan. Auskalo. Eta gauza bera alda sortzailearen, arkitektoaren buruan dagoen forma geometrikoa, gero isladatzen duena eta gero guk ikusterakoan gure buruan hartzen dugun irudi edo geometria hori. Segun, modernoki posible da eraikinak egitea zeinak daukatena forma geometriko baten itxura zehatza. Modernoki posible da. Errenesantzan erabili behar zituzten hormak, lehioak, kolomak, ezagututako elementu materialak. Baina oan ja teknika modernoekin posible da forma geometriko hutsak eraikitzea. Izan ere, bat egin behar zuten forma geometrikoa eta eraikuntza ez jaustea, adibidez. Bueno, oain ere bai. Oain ere bai. Baina teknika modernoak permitzen dute eraikinak egitea bat ere itxura erreal bat daukatenet. Ematen dute beste planetako gauza diela. Aizu, Enrikek sarritan kontatu izan digu, ez guk, nik behintzat daki delako matematikan badauzkagula zenbakiak, eta zenbakia direla txapeldunak, eta badauzkagula urrezko zenbakia edo badaukagula hori. Eta diotenez zenbaki horrek badu ere zer ikusi arkitekturarekin. Bai, hori beti onda arkitekturaren fantasiaren artean. Berez, urrezko zenbakia da zenbakitan jarritako forma geometriko bat. Grekoek aurkitu zuten baseola proporzio geometriko bat, propiedade bereziekin. Eta horrekin zenbait gauzak imaginatu zituzten, adibidez aurkitu zuten hori pentagonoan. Horri daukagu pentagono izarratua, eta hor ikusten ditugu triangelo guztiak bi aldeen artean beti proporzio hori dago, beti. Eta bakarrik proporzio horrekin posible da olako pentagono izarratu infinitoak
eraikitzea. Beti proporzio berdinaekin hori ateatzen da. Azulejo polita, ez? Bueno, izan daiteke. Azkenean jolas bat da, zenbakiekin jarraituz, Fibonacciren zenbakia ere bada, eta gainera oso urruti ez daukagu, Bilboko Elizaren batean, zuk diozunez edorra. Bai, Fibonacciren zenbakia da urrezko proporzioaren aplikazio praktiko bat. Zen, urrezko proporzioak ematen du zenbaki, bueno, ez dakit, irrazionala ez, irrazionala. Eta hori praktikan erabiltzeko ez da oso erosoa. Baina Fibonacciren seriak ematen du proporzio sistema bat, zeinak permititzen zaizu lortzea nahi duzun aproximazioa urrezko zenbakira. Eta hemen agertzen da serie bat, eta hori erreza da aplikatzeko edozein arkitektoarentzat, edozein personarentzat. Azten zea bat eta bat, gehitzen duzu, eta atzaz bat, bi. Eta gehitzen duzu beti aldameneko, serieko aldameneko terminoak, eta bi eta bat, iru, bi, iru, eta bi, bost, iru. Eta hor ateatzen duzu serie bat. Eta aurrerago, lortzen duzu aproximazio gehiago urrezko proporzioarekin. Hemen ikusten dugu, azkenian, 6. rektangulua ja nahiko antxerakoa da urrezko proporzioarekin. Eta hau, Bilboko jesuita dela izan? Bueno, hori erabilitzen askotan, 16. mendetik aurrera, orduko arkitektek uste zuten urrezko proporzioan bazeola zerbait magikoa. Platoneko mundu horretatik etorritako errealitate absoluto bat, eta diseinatzen zituzten eraikinak, eta adibidez, fatxada horretan nik estudiatuz aurkitu nuen zeudela forma geometriko simpleak, eta badaukago bi errektanguluak, zirkulo bat, hor ikusten dira zer relazio daude errektangulo horien proporzioen artean. Eta arkitekto batentzat oso erraza izango zen olako fatxada bat diseinatzea, erabiliz zenbaki batzuk serie horretatik hartutakoak. Era hor Elizaren argazkia eta gedozuk egindako ikerketa orain ikusi dugula. Bai? Hoxe. Eta Einsteinek esan omen zuen, Eduardo, arrazoia zuela alegia, berak esan zuenean, harritzeko azala matematikaren gaitasuna errealitatea, isladatzeko. Matematikoki irakur eta ikus eta begira zitekela errealitatera. Bai, eta ni hori zientzilariekin diskutitzen dut. Eta zientzilari gustatzen zaie. Diskusioa. Eduardo hori diskutitzea gustatzen zaio. Zientzilari... Leku egokian zaude orduan, Eduardo. Gustatzen zaie aurkitzea matematikaren bidez posible dela dena esplikatzea. Baina arkitektoi ez zaigu hori gustatzen. Guri gustatzen zaigu arkitektoren bidez gauzak aldatzea eta egitea. Beraz, matematikari gabeko arkitektura posible da? Ez. Eta alderantziz. Arkitekturari gabeko matematikarik ez da ere. Ez dakit, 19. mendaren artean, segurazki matematikari buruz gehien jakitzen dutenak eta erabiltzen zituztenak arkitektua ziren beharrezkoa izan delako betidanik. Piramideak egin zienetik beharrezko zen. Matematikarik gabe ezinezkoa izango zen eraikin horiek egitea. Ikusten dugu bakoitza bere aldera joten duela, ez? Ni horatzen nahi behin, hemengo euskal sukaldari famatu batekin komentatzen zeintzuk izan diren zientzian eta gizakiaren historian aurkikizun handienetarikoak, eta berak esan ziren, bai, nik argi daukat ogia dela. Ogia baino, garrantzizkoa, gero Fibonacciren zenbakia, ogia, esan eago dozu. Baget eder bat, ez, bueno, Ardoa eta ogia eta ardoa. Baina egin alaiteke ogi bat Fibonacciren zenbaki gabe. Edozen gauza, adibidez, oain guk erabiltzen ditugu karnetak eta ezagutzen ditugun eraikinak, adibidez, nazio batuetako eraikina urrezko proporzioarekin diseinatuta daude. Guk erabiltzen ditugu proporzio horiekin New Yorkeko zer horta zaizia ez da oso polita, ba. Gero da obia polita eta itxusia. Bueno,
hori beste Beste diskusio gauza bat. bada, Ia beste diskusio horrek bada. ematen dion edertasuna ala Ala ez, ez, hori beste beste kontu gauza bada. bada. Hemen Platoan erabiltzen duzu, ez? Bai. Urrezko zenbakia, bai, ez da? Bai. Bai, Momentu hori oro. seguduan, sartu nintzanean, segiduan nabaritu Mai hau nuen. nola ustezu dagoela egin. Bai, bai. Nik hemen urrezko zenbakia ikusten dut alde guztietan, erpin guztietan. Erpinak ugari, Eta hori berdin, bai. Einstein aipatu dugu, ez dakit jabukatze aldera, baina hor daude Oteiza eta Txillida eta hiek ere begibistakoa da geometria zale xamarrak ote ziren edo erda. Nik horretaz pentsatzen nuen, geometria noiz baita agertu zen, hasi zen erabiltzen, batez ere arkitekturan, gero beste arlo askotan, eta bain artean ere bai, eta badiudi mundua geometriarik gabeko kaos batetik orden geometriko batera doala, eta dena geometria bihurtzen ari dela. Ez dakit. Euskaldunak bagera geometria zaleak? Bueno, adibidez nik gogoratzen dut, badaukagu Oteiza eta Txillida. Nik gogoratzen dut, Txillidak esan zuen gauza bat, bera ohorezko doktorea egin zutenean unibertsitatean, esan zuen gauza oso polita bat. Esan zuen, birtutea, angelo zuzenaren gertu dago, baina ez angelo zuzenean bertan. Orduan, behar bada geometria bai, baina ez zehazki. Eta artean, askotan beharrezko da hor inguruan egotea, baina ez zehazki hor puntu horretan. Artea, ingenieritza, matematikak aipatu ditugu, hemen nola bideratuta daukagu, zein ikuspegitik dugu bideratu arkitektura? Beste arloekin nahastuta eta elkarlanean, ala pixka bat isolatuta, Eduardo? Isolatuta. Isolatuta. Ni praktikan ez dut ikusten oso zaila da, nik uste beste arlotan ere hori gertatzen da, baina espezialidadeak ematen du segurtasuna. Eta zaila da disiplina desberdien arteko kolaborazioan neure. Eta arkitekturan berdin gertatzen. Behar luke izan, ez da, hiriak antolatzeko momentuan eta pentsatzeko momentuan eta antolatzeko momentuan hainbat arloen arteko kolaborazioa, askoz ere zentzuzkoagoa dirudi. Bai, eta arkitekturan berez eraikin bat egiteko edo hiri bat diseinatzeko beste gauza asko kontuan hartu behar dira, eta gu saiatzen gea egiten. Baina nik momentu zail ikusten dut kolaborazio irekiago bat. Atzerrian badaude, holan laborategiak eta institutuak eta unibertsitateetan urban design edo hirien diseinura nolabait orientatu daudenak, eta horrek nahiko multidisciplinarrak izaten dira. Arkitektoak, matematikariak, soziologoak, danetarik, ez? Bai, posible da. Baina horrelakorik oraindik ez dugu hemen asmatu, ez? Ez dut uste. Inoiz komentatu izan indidazu, Eduardo, hemen Euskal Herrian, industrian, sukaldaritzan eta beste gauza askotan famatuak eta trebea garela, baita kirolean ere, eta beste arlo batzutan, baina oso teoria zaleak ez garala Euskaldunak. Hori horrela da? Bai. Eta horrez ere esan nahi du, nondik ateratzen dozu hori? Ez dakit behar bada tratatu bat idatzi beharko genuke horretaz. Baina, printzipioz teoria mespreziatzen da. Suposatzen da, teoria ez duela zertarako balio, edo apaingarri badela, baina nik geure unibertsitateko errektorea esan nion baten, iruditzen zitzaidala hemen Euskal Herrian teoriaen gorroto bat dela. Eta praktikan beste zibilizazioan hori gertatu da. Batzutan esaten dute adibidez, Europako zibilizazioak aurreratu zela Txinako zibilizazioen aurrean, zen txinatar zientzilariek ez zuten maitatzen teoria, eta ez zuten teoriarik erabiltzen. Eta Europan aldiz, baseon tradizio oso sendoa horrek. Zer hausnartu anak jarri digun inkestarekin eta teoriaren beharraz ere, bestera batera aurrera egiteko seguru aski, ez da. Bukatzeko izan ere gure programaren arkitekturak bere muga badu, denbora muga, eta galdetuko nizuke zein den zure eraikinik gustukoena, planeta oso hartuta,
Eta Euskal Herrian zein egingo zenuken zu? Ze galdera errexea, planeta oso hartu da. San Mames, Arkitektu hor bati alboan, egiteko moduko Bueno, galdera nik izango da. nazio batuena polita dela, itxusia dela esan dut, ausardia handi xamarrarekin. San Mames eroano Arkitekturak gauza on bat dauka, edo zeinek eman Iritzia dezake emateko bere aukera iritzia. Ja, eta bai. Gero Zein da zurea, ikusi. Eduardo? Nik programa honetan aukeratu nuke Erromako Panteoia, noski. Erromako Panteoia da eraikin izugarria, duela ia 2000 urte indakoa, eta berez badauka barrutik esfera perfecto bat sartzen da. Eta izugarria gaina, 52 metro eta gehiago. Eta justu badiudi egin dagoela monumento bat esferari egindako. Eta egin dezakegu, aurki dezakegu erlazioak orduko filosofiarekin eta badago beste posibilidad asko. Eta berez, garai hoietako eraikin kondizio honenetan dagoena horixe da. Mirara, benetan miresgarria da. Eta Euskal Herrian zein egingo zenuke? Labur, hitz batean. Nik gauza batzuk egin ditut, eta Euskal Herrian ez dago toki askorik, eraikin berri handi egiteko. Nik egingo nuke zerbait beharrezkoa, eta beharrezkoa den tokian. Erosi dut idea. Bai, eta zuri okurritzen zaizu zer dan beharrezkoa eta nun dagoen beharrezko toki hori? Ez hori beti bezeroak esan behar du. Gu arkitektoak egiten dutu bezeroak eskatzen duena. Bai, hori ere ala izango da. Eduardo, oso gauza interesgarria kontatu dizkiguzu, jarraituko goinduke, Vale, eskerrik gehiago asko. sakontzen. Etorri beste egun batean ere, Etorriko naiz. Vale. Ana Gauza Galarraga, bera, mila nari ere. esker. Eskerrik asko eta etorri arte. Eta orain aurrera egingo dugu Azpimarran, izan ere ibiltariekin elkarrezketa bat dugu, baina aurretik ze premikin jaialdiaren baitan, We Are Standard taldea gaur gauean, kontzertuan, Donostiako gazte eszenan, lehenago hemen Azpimarran.